Bueno, hemen txera goitze eta amaia egin, eh? Erretxik inferno hondiko pizkat propaganda pixat egin. Zorra duzu bezalako erri, erri marabilosuan gaude, eta bideo ederrak ikusteko, erritarrekin eta denetatik itzingo duna, badak ezue, erriko polikino legian, urriaren 18 atxaldeko 8 kaldian. Humor geha, bai? Bai, bai. Venga, ba, gora zora luze eta gora marra ez da gora zuek.